Tasun guzti santua jai honetan lekame eta lekaidaren aldeko otoitza egiten dugu. Kontemplatiboaren otoitza alde egiten dugu. Gure Elizbarrutian 10 monasteri emakumezkoenak dagoz eta 1 gizonezkoak. Lehenengo momentuan esaera zaharratik hartutako irakurgaia ikusten dugu. Jakituria, nondik sortzen den jakituria. Benetako jakiturie lurra baino arinago sortua izan zen. Honek esan nahi dau, ja geure izaera egon zan baino arinago egon zala. Horrezegatik, jangoikoaren benetako jakituriena jangoikoan gandik etorten jakuna. Horrezegatik, lurbira osoa da miragarria jaunarentzat. Jauna bere ginak egiten dauz, eta lurbira osoaren bidez emoten dau pausoak. Zure eskuetan dana dagola jauna esaten dugu. Eta hau egiteko, San Paulo Erromatarri egindako espitulatik hartzen dugu. Jangoiko ganagoaz Kristori esker. Bera da gure bide laguna. Eta bide lagunaz aparte gure zerpa. Bera erakutsi uzkun bidea. Eta geugaz egiteko bidea Espiritu Santua daukagu. Azkenean, gure helmuga da hirutasun santuaren erdian egotea. Maitasun perfektuaren erdian egotea. Eta angeliak dinozku, bialdiak garala. Eta Kristo ezagutu eta gero, aitaren oinarriak daukagu. Oinarria igoteko eta aurrera egiteko. Horrezegatik, esaten dugu azkenengoa, aitagu, daukan guztiak neurie da. Horregatik esan dutxuet, espiritu niretik hartutako doala adierazoko dutxuena. Dana espirituaren bidez jakin dezakegu. Ez dago alde batera dutxite, guri dagokigu hau egitea. Aita, egiaren hitza dan zeure seme eta espiritu santuatzaile bialdu dozuz mundura. Gizon emakume hoi, zeure misterio miragarria agertzeko. Eiz egiazko sinesmena autortuz, ezagutu daigula betiko irutasunaren aintza, eta gurtu daigula batasuna ahal guztiona. Jainko aita ahal guztiona. Bi baiespen dira geuretzat esanguratsuak. Jangoikoaren aitatasuna agertzen jaku egiaren berbia bializ. Garai guztien aurretik egoana, Jesukristo. Eta santutxe espiritua, Espiritu Santua, jangokoen misterioa ikusteko jarraitzu behar dugun bidea erakusten deuskuna. Eleizaren erdien, hori egin behar dugu hau. Hori guztia gerta daiten, irutasunaren betierako golantxak goresten deuskun egiazko fedea landu behar dugu. Hau da, doako maitasuna, maitasun intratrinitarioa, maitasun doakoena. Guk ezagutu eta adorotu nahi dugu, dagoen benetako dimensioa guk ikusten saiatu behar dugunean. Gure jauna zure izen santuari dei egiten dutzagu, egizu santu zeure ahalmenaz aurkezten dutzugu zan doaionek. Eta horon bidez, bihurtu gaituz guztiok zeuretzat betiko opari atsegingarri. Opaini gaineko otoitzonetan, jaunaren izena aitatzeaz atatzen ari gara. Espiritu Santoren bidez, Kristoren gorputza eta odola bihurtuko dira jangoikoarik sortu zuena. Hau da, hirutasun santua geure bizitzako esparru guztietan dago. Maitasun perfektu hori etenbako agertzen dago. Gogorazteko nola izan behar dagoen gutariko bakotzaren bizi eskaintzak. Jangoikoaren hirutasun aintzatsuaren irudia. Eta zeure seme bakarrarekin eta Espiritu Santorekin jainko bakarra zara. Jaun bakarra, ez pertsona bakarra espada, zeizate baten 3 pertsona. Eta zeuk irakatzirik zuri aintza sinisten duguna, bera ezeren aldarik gabe. Autortzen dugu, bai zure semeaz, bai Espiritu Santuaz. Horrelan egiazko eta betiko jainko autortzen zaitugula. 3 pertsona gurtzen dugu zaldi berian, 3 izate batekoak eta onditasun berekoak. Hirutasun santuaren prefazio hau, hasieran osatzen daben pertsona gogoratzea hartziz hasten da. Danak bardina diralak eta natur bakarra dirala. Janko tierra, 3 pertsona izan arren. Hirutasunaren baiespen honek amodio intratinitanioaren perfekzioa existitzen da maitasunarik perfektuena. Gehiago ikustera garamatza. Prefazioak bere aintza deitzen dutzo. Eta gizateriari semearen gorpuzkeagaz eta Espiritu Santoren bialkeagaz errebaleaut jakonez.
Arek baitira gutako bakotzak jaunaren antzekoak izaten saiatzeko jarraitu behar dugun bidea erakusten dizkuenak. Jaungokoen antzeko izate horretan, benetako jainko irutarrearengan dugun fedea aldarrikatu behar dugu. Hori baita benetako maitasuna, irutasunaren beraren barruan dagoena ezagutu eta miten saiatzen modu bakarra. Jainko gure jauna betiko irutasun santua etaren batasunaren haustezina hartu dugu. Eizu hartu dugun sakramentu honetan aurkitu daigula posez gorputzarimen osasunaz. Eukaristio amaitzeko barriz be irutasunean dugun fedean autortzen dugu. Santua eta beti erakoa dana. Hau da, santutasunaren bidea bere perfekziotik erakusten duzkuna. Eta garai guztietatik jarraitu behar dugun bidea erakusten duzkuna. Batasunarena, hainbeste kostaten jakun bidea. Horretarako jaso barri dugun sakramentutik sortzen da narima eta gorputzaren osasuna behar dugu. Indarra gure bizitzarako eta argia gure arimetzarako.